saw it written and I saw it say. Heriotzarekin topo egiten dugun lehen aldian, lurrikara bat bizi dezakegu. Nolakoa zen aurrekoen mundua, zer utzi diguten, zer egingo dugun beren tokia hartzean. Galderak pilatzen diren unean, zer hobe poesia baino, beltza zuriaren gainean jartzeko. Itziar poesiak balio aldu norberaren burua munduan kokatzeko? Gustu baiet. Zote Josean Artzek esaten zuela kreazio lana dela libre izateko eta inguruarekin bat egiteko edo praktika bat. Uste dutela definitzen zuela eta gustatzen zait hori zentzu bat bilatzekotan egiten dugun honi, gustatzen zait azalpen hori. Nire kasuan balio dit pentsatzeko poesiak, nondik gatozen, zer egin nahi dugun, leku batean egon denak aurrez, nola egiten digun gure gaur egungo leku horretan eta munduari begiratzeko modu horretan, ez? Kazetari zela egiten duzu lana berrian eta idatzi izan duzu baita argian ere beti kulturarekin lotutako gaiak jorratzen dituzu. Bai, nik kazetari modura hasi nintzen 9 urterekin argian eta pixkat ahaztuta daukat, baina uste dut idatzen dituela ere bai beste gai batzuen inguruan, memoria historikoan inguruan, jorratzen naiz hilekoaren inguruan, gauza ezberdinak ere egin nituenan, eta bai berrian batez ere kulturan jardun dut eta pozik nago. Baliteke deskatzea etorkizunean beste alor batzuetan aritzea, baina ikusten duzu zeure burua beste kazetaritzako beste gai batzuk jorratzen? Bai, aukera nahiago dut kulturan jardun, baina uste dut uki behar dugula pertsutasuna ere bai, bentsat egunkarian tokatzen bada aldatzea, baritzeko, baina nire kasuan abantaia kulturako aparte zaletasuna alde batera utzita beste tempoa daukala aktualidadeak kulturako gaiak lantzerakoan, ez? Eta hori egitez eta askoz erosoagoa lanerako beste frenetikoagoa da, eskatzen dizu askotan ulertzeko testu ingurua eta jantziago egotea eta hori batzutan agobian xamarra egiten zait. Kazetaritza literaturaren zerbitzuan edo alderantziz? Uste dut ez bata ez bestea. Karalikatzen duten bi alor direla uste dut, baina ez, zerbit bata beste zerbitzua ez nuke jarriko. Uste dut erritmo ezberdina direla, bai, idazteko orduan ere, askoz lana erotuago ulertzen dut, eta beste dialogo mota bat, eta igual literatura nire igual galdera personalagoak edo jakimin personalagoak barakatzeko edo modu personalago bat, beti konpartitzeko ere bai pentsatuta edo, ez dakit, baina bai personalagoa edo. Emaiguzu elkarrizketara batuko zaigun zeure gonbidatuaren berri? Bai, gonbidatu dut Mikel Elanda Iguren, lagun bat, itu bandan elkarrekin aritu ginean, eta pixka bat sormen kontuak eta sormelan buruko minak asko konpartitzen dudan lagun bat da. Orain bere zinema munduan ari da, baina elkarren proiektutan edo zehatzen garela gortuan egoten. Nola liteke dena irabazteko izan eta dena galtzeko beldur hau? Gugabe ere poesia bilduma hau da plazaratu duzun lehen liburua. Jada bazenituen idatzita poema guztiak eta antolatu egin dituzu edo sormen lan bat izan da liburua osatzeko asmoz? Uste dut bietatik izan duela. Batez ere sentitzen dut, joan direla poemak apurka pilatzen liburuaren perspektiba hori izan gabe.
azken 4-5 urteetan edo idatzietako poema daude liburuan, eta bai, pixkat martxan jarri ninduen izan zen, ikustea banituela batzuk, eta ikustea ere bai, poema horietan sumatzen nuen denbora ja ez nera mala inbeste nirekin. Horrek piztu zidan alarma txiki bat, eta ordan bai esan nintzen pentsatzen, igual honi argitaratze bide bat eman behar badiot, edo egiten dut orain, edo igual ikusten zentzua galduko zuela edo atzeratzen utziz gero hori. Eta horrekin jasin nintzen pixkaia liburuaren idearekin lanean, Leire Lopez editorearekin, baina ez nituen nahikoa liburua osatzeko. Orduan gero bai egon da bigarren fase bat, gehiago osatzekoak, poema gehiago idaztekoak, liburua osatzeko, eta izateko ere bai margen gehiago kriba bat egiteko, ez? Baldituzu oso justu, poema kopuru justu daukazu, pixkat denarekin joan behar zara, eta hori uste liburuarentzat ez zela ona, orduan ezoiko ez da niretzat bigarren parte hori, ez? Pixka sortzera jartzea utzi gabe bere kabuz pilatzen joan zitezen, baina atera dire ale ezberdinagoak ere bai, eta uste dute eman diola ugaritasuna ere bai, diferente idatzi izanak eman diola ugaritasun bat azken emaitzari. Edizio fase horretan antolatuko zenuten pentsatzen dut poemen urrenkera, nola egin duzue? Hori pixka edola misterio bat izan da. Ez dakizu oso ondo non funtzionatuko den hobeto poema batek edo beste batek, ez? Batzuk banituen nahiko garbi algo hasieran egoten nahi nuke edo beste da bukaeran, baina probak egitea izan da hortarako baliatu duen metodoa edo. Bai nuen proba bat atalak sortzearekin, baina nahiko artifiziala edo iruditzen zitzaidan geratzen zela, oso modu intuitiboan edo hori ez, ontzen joan den liburu bat izan da, patna zen andamiaje bat, postatu egia edo, sentsazioa izan zen, proba hori egin da, zera mesederik egiten liburuan irakurketari. Horran pixkat izan zen berri zahaldu poemak mailan eta joan probatzen ordena, eta horre, kanpo begirada ere hortako uste oso importantea dela. Zaten ditzutenak ez, hemen pixu hartzen du liburuak edo hola bukatu ezkero geratzen da apur bat astuna, hemen argi gehiago sartu poema hauekin eta hor pixka elkarrizketa horietan joan da ordena sortzen. Oso zure gertuko 3 pertsonen heriotzak oso garrantzizkoak izan dira zeuretzat eta nolabait heriotzak bizitzari buruzko gogoeta dakar. Hori gertatu zaizu zuri ere? Bai, uste zinbestean, ez? Heriotzaren esperientzia horrek laguntzen duela bizitzen nolabait. Bai, 3 pertsona horiek izan ziren 2 aitonak eta amona bat, oso denbora gutxian ziren gurean, eta bai ulertzen dut liburuaren bihotzan dagoen momentu bat izan zela nintzen Iretorren kanpoan ikastetik, Argentinan egon nintzen denbora bat, hori baino gazteagoa nintzen hori hartzen dute baren aipatzu dana, ez? Denbora ja ez dara enbeste nirekin, eta kontraste bat. Ni oso abiadura baten nengoen eta topatu nuen itzuleran pixka goitibera poliki, baina goitibera nabarmen zetorren giro bat. Eta horre zitzaidan, pixka fuertea momentua, kontraste hori, eta bai, hartu dituen ohar asko, eta momentuan oso konstante izan arren, bai, oso adi egon nintzela edo uste dut, gertatzen ari zenari, ikusten ari nintzenari, ez? Eta bai izan zen ere, lehenengo heriotzak oso gertutik bizi ahal izan nituenak, eta horrek uste beti markatzen duela. Sumatu nuen, azkenean beraunaldi baten agurra ere bazela, eta baurak hiltzarekin batea hiltzen ari dela beste gauza batzuk, ez? Hiltzen dira, haiek kontatu ahal dituzten kontuak, hiltzen dira pixka narrazioen kate hortan ere, eten bat gertatzen da, aldatzen dira pixka bat eta oleroko fitxa batzuk. Eta horre guztiak eragin zidan galdera batzuk, ez? Gure lekuaz, gure mundu ikuskeraz, haiek badoa, zer geratzen da haien mundutik nire munduan, nola eragiten dit haiena izan den paisaiak eta mundu ikuskera nola eragiten dit niri,
Eta, galdera horietan pixkat arakatzeko modua uste dut izan dela, ohar horietan sartzea edo poemen bitartez horren inguruan pentsatzea. Aspaldiko liburu bat gomendatuko dizuet. Orain dela 100 urte Rosa Luxemburgek idatzitako liburua. Liburu honetan berak bere lagun Sofiri idatzitako 24 gutun agertzen dira, gartzelatik idatzi zizkion gutunak. Eta gutun horietan naturaz, literaturaz, musikaz eta gogoeta esanguratsua hornituta dagoen gutunak aurkituko ditugu. Horrez gain, ordena gailendu zen Berlinen bere artikulu interesgarria agertzen da. Eta amaieran bere hitzak dira izan nintzen, banaiz eta izango naiz. Liburu hau 2018an argitaratu zen euskeraz, Amaia Lasa eta Edoi Etxartek itzulitako itzulpen eder bada. Eta azala bera ikusiko duzuenez oso esanguratsu edo neuretzat behintzat oso gustokoa. Koldo Atxagak egina. Eta hitzaurrea bere irakurtzeko balio merezi duena da, eta baita hitzostea ere. Hitzaurrea Amaia Lasarena eta hitzostea Ignacio Ayestararena. Aitaren kantuak poeman, bere iPodean zituen kanten artean, zeure 8 urteko ahotsarekin egin zenuen topo, diozu larri tonu altuetan, eta horren harira galdetu nahi dizut, nolakoa izan den poema hauen tonua hartzeko ariketa? Bai, uste dut, hori gerora arduratu nahi kontua dela, ez? Edo bentsate liburuaren egite fase hortan, bukaera alderaztesan ebentzat arduratzen gauza horietaz idatzi bitartan ezak oso konstiente izan. Uste dut oso tonu apaleko poema direla, biroteknian diri gabe, eta hor momentu batean bai, zaudenean liburu bukatzen edo gauza asko errepasatzen eta sentsazioa zen distira, momentu batean arduratu nintzen, distira gutxi ete zuten poemek, ez? Behar zuten pixka bat gehiago edo ego gehiago anekdotaren planoa gainditzeko edo pixka bat erragoak izateko edo. Eta horaz nintzen apaintzen eta gauza batzuk egiten, nire tono uste dute, poema zuten tonutik urruntzen nindutenak. Hori bai izan zen fase baten egin nuen olako aldaketa bat. Eta gero, izan dela saiatzea, esaten denean, pixkatizkera poetikoak edo balio behar duela eguneroko hitzekin, erakutsi dezaten eguneko hitz horiek egunerokoan erakusten dutena baino gehiago, ez? Eta topatzea pixkat modu hori. Eta hori ulertu nuenetik edo errelajatu nintzen alde horretatik, hizkuntza puztearen edo hor uste dut ez dudala asmatzenik. Eta beste bide horretatik iotzen saiatu, ez? Pixkat xehetu, soildu eta saiatu horri ikitzen beste gauza batzuk ikusteko zirrikituak alde horretatik irekitzen. Horren adierazle izan daiteke hitzen gogoa poema. Bai, hor pixka bat igual kontatzen du hitzekin duzun obsesio eta maitasun gorroto harreman hori. Bai, daukate zerbait oharrak hartzarekin ordenagailuko eskriptoria postu desbeteta, idazmaia, egunkari iskina, gauzak eta askotan galdera bizkat egitea zertarako, hau dena zertarako, ez? Galdetzen du uste poema horrek zerk ematen da zentzua zeri, ez? Esperientziak idazketari, idazketak esperientziari, eta uste dut badirela elkarrelikatzen duten bi eremu horiek ere. Gorputz batetik idazten duzula esan duzu, adin, azal, kolore eta genero batetik. Horrek baldintzatu egingo du sormen prozesua? Bai, uste dut, hori eskutatzea trampa egitea litzatekeela. Hori bada uste gauza bat, besteak beste feminismoak erakutsi diguna, ez? Bai, ezaugarri hori guztiek eta baldintzare guztiek ekartzen dituzte dizipen konkretu batzuk, eta, bizipen horien inguruan uste dut idazten duela nik edo idatzi duela bentsat liburu hau, beraz bai, eragina daukat.
poesiak fikzioa egiteko balio du? Nik uste du baietz. Poesia mota asko dago eta fikzioa ere izan daiteke oso tresna edo eremu aberasgarria poema ederrak idazteko. Liburu honetan nik fikzio gutxi ikusten dut. Beti hartzen dituzu esentzia, distantzia eta ikasi dut ere bai liburu hau idazten pixkat garbiago ikusi dut. Poema egiten duzunan beti dago traspaso bat, ez da beti dara emozio bat distantziarekin, denboraren distantziarekin, idazketaren distantziarekin gogoratzen duzuna eta horra egiten duzu ariketa estetikoa ja aldatzen duena ja bizipenetik testurako bideotan aldatzen dira gauza asko, ez? Baina fikzioa nik ez dut ikusten liburu honetan. Oso presente dago liburuan esan duzun hori badagolako esaldi bat diona hor egon nahi dut, leku horretan eta une horretan. Bai, beste lotura daukaren esan dugunarekin, ez kontzientzia hartze bat gauden lekuan askotan oso urrun joan gabe gauza asko daudela oso zeharkatuta ditugun ere mutan ere gauza asko ez ditugunak ikusi edo oso entzuna ditugun historioetan hartu ez garen gauzak edo hori egiten zaitez ere mu emankorra azketarako eta garaiaz pentsatzeko eta gure automatismo batzu ez ere ekitzeko hain barnatuta ditugun gauza askoen atzean nundi dator hori dana, ez? Piskatu zahartak egiten duela hori eta niri ere azketak uste balio dela hortarako. Eta hor poema hortan uste mintz bat zeharkatzen poeman dela ere igual liburuari emana izan diodan tonuari lotutako zerbait, ez? Hiltzen ari dira maite ditudan hauek, baina egon nahi dut hemen eta nahi dut pixka bat hori edertasun batetik ere afrontatu nola baitez. Polita da, itzaltzen doan horren ondoan egon alizatea ere bai, uste bizitzaren parte dela eta egon nahi dut hor eta behiatu nahi diot barrura ez, momentuari. Bueno, hau ez da irakurri dudan azken liburua, baina azken asteotan Europak aldetik iritsi den albisteak iristen hasi zirenean ni segituan noritu nintzen Andrei Kurkov errusieraz idazten duen, baina ukrainarra den idazlearen liburu honekin. Jende guztiari gomendatzen diot, historia oso zoro bat kontatuko digulako zoologiko batetik egotziko duten pinguino bati buruz, baina bereziki pinguino hori bere etxean hartuko duen pertsona horrek sortuko duen harremanari buruz. Rafael Txirbezen La Orilla asko gustatzen zait. Oso ondo hitz egiten duelako bizi izan dugun edo bizitako krisi desberdinei buruz, krisi sozialei buruz. Eta batez ere Txirbezen idazkera delako hasieratik harrapatzen zaitu eta ez zaitu askatzen azkeneko unera arte. Eta horien La Orillan maizutasunez kontatutako istorioa da eta usten zaituena hasieratik bukaeraino ia leher eginda. Silvia Plazen Ariel eta beste poema batzuk, iruditzen zait, gaur egunera arte eta luze gehiago iraungo duen poetika bat dela, beti erekoa eta arazo unibertsalak oso era pertsonal eta partikular eta berezian lantzen dituela, eta gainera euskaraz badugu Inigo Astizen itzulpen zoragarria, beraz, irakurri beharrekoa. Eta emakume irribarretsua izango naiz. 30 urte baino ez ditut. Eta katuak bezala, 9 aldiz hil naiteke. Itziaritu bandan kide izan zenuen Mikele gonbidatu duzu saiora. Konta iguzu Eitu bandan ibiltzearen esperientzia nolakoa izan zen? Bai, niretzat oso esperientzia aberasgarria eta oso etapa importantea. Eman zegoen aukera mundutxo honetan sartzeko, jende mordo bat ezagutzeko eta benetan leku bat gozak egiteko, ez? Ez dut nahi turregari behintzen niola hemen egin behar dena da egin, ez? Eta askotan bestela pentsatzen dugu eta hitzen gara horre teorizatzen eta
egun pixka bat hori guztia gabe, gero egal gehiago behiatu gara horreta, baina hori dena gabe egiteko leku bat eta elkarrekin egiteko leku bat. Askotan, azteko ere bai, asko zerrexagoa da taldean egitea, ez? Eta unibertsitate urteetan apur bat izan zen momentu biziena edo aktibitate handikoena taldearentzat, eta orduan oso garai ederra. Bai, benetan, eta gainera hori egitearekin guztiz bat, ariketak ere jartzen genizkion gure buruari, akordatzen naiz. Venga, idatziko dugu, espaloiari buruz, datorren asterako, gure buruari ere bai, etxerako lana jartze hori, igual helburu gabe plazaratzeko helburu produktibista barik, baizik eta gure artean, paraleloan danok egiten egotearen sentipen hori oso gozoa eta berotasun handia emoten. Entrenatzeko apura da, ez? Irakurketa konpartitu eta juntatzen ginen gehienetan Lamiak tabernan Bilbon, da horatzen ezela etxera heltzea kuadernua beteta, ez? Peruk aipatu dago, Paulek aipatu dago, Alasenek aipatu dago, eta pixka bat errenda pelikula bat, edo autore berri bat, eta hor balikatzen dizu gozea pila bat, ez? Garrantzizkoa izan da beraz esperientzia hori ondoren etorri diren lanak plazaratzeko? Bai, pentsatzen dut horrek denak zailtzen zaituela, ez? Gero mugitzeko pixka bat hauetan, eta bai, garrantzitsua esan dela uste dut, eta asko ere bai, ukitza gero inguruan norekin konpartidu zaretasun hau, ez? Eta emozio antzekoarekin edo bizi dizkero pixka bat mundu hau, hori elkarrekin disfrutatzeko ere inguru bat ematea. Bai, eta nik gainera uste dut bueltatu egiten garela oraindik ere garai hartako testuetara, garai hartan hartu behar izan genituen erabakietara, hasierako erabaki horiek ez, nik behintzat ikusentzunezkoetan banen bilen, idazten ere bai, eta gaur egun ikusentzunetan zineman murgilduta nago, eta oraindik gogoratzen naiz, ez, esenaratze horietan, behar dugu zeu zer gehiago, nik egingo ditut bideoak, nik egingo dut zera, muntaia, lehenengo hasiera horien ikusten dut geratzen zaizkizula errotuta, eta behin eta berriro bueltatzen garela garai horietako sentimenduetara. Bai, eta nire kasuan ez batzuk basatu zen bertsolaritzatik edo zue dantza egitetik, eta igual pixkat holtzan beste tranquilidade batekin mugitzetik. Ni hortako nintzen oso hotza eta errespetu handia ematen zidan leku bat. Eta uste dut horrek ere egin genituen errezetaldiekin edo manaldi ezberdinekin, hori talan egiteak ere bai, nire kasuan ere lagundu zidala, beldurra galtzen ere bai, gorputza jartze hori, eta oraindik ere lanak, baina lagundu zidala, beldurra galtzen, ahotsa eta gorputza jartzeari holtza baten, ez? Bai, berezik bai, holtzan elkarren begiak, elkarren begiradak, elkarren gorputzak eukitzeak asko laguntzen gintu gara, uste dut. Scott Fitzgerald gustatzen zait idazle estatubatuar bat, bere novelak, ipuinak oso ederrak dira, eta baita ere artikuluak. Eta nire lagunek eta badakite Scott Fitzgerald gustatzen zaidala, eta orduan estatubatuetara eta joaten direnean, liburu dendaren batetik pasa, eta nirekin akordatu ezkero edo ikusi ezkero Scott Fitzgeralden liburu bat esaten dute, ara, hau Gorkarentzat. Scott Fitzgerald oso ona da personajeak karakterizatzen, eta bere elkarrizketak genialak dira. Ematen dute zinerako konstruituak badira bezala. Beti dira elkarrizketa oso mamitsuak. Naturalak, baina beti gaiztakeriren bat gordetzen dute, intentzionalidade oso berezi bat. Eta gero aldi berean, kontatzen du nola bere protagonistek ezin duten maila sozial edo klase sozial altuago batera ondo egokitu. 80 urte dira, Scott Fitzgerald hil zela, bihotzeko bat emanda, eta novela bat utzi zuen idatzi bukatu gabe. Eta horko personajea, nagusia, Monroe Star izeneko produktore bada, zine produktore bat, Hollywoodekua.
Eta personaje hori asko gustatzen zain niri. Ez da personaje guztiz konstruito bat, baina intuitzen da oso ederra eta komplikatua dela. Kontatzen baitu, gainbera bat. Film bat egin zuten, 76an uste dut, Elia Kazan da zuzendaria, Monroe Star, Robert De Niro gazte bat da, oso ona. Scott Fitzgerald izan zen, esan dezagun, 20. mende hasierako idazle arrakastatsuena. Eta belaunaldi galdua izeneko taldeko idazle nagusietako bada, ez? Guretzat behar bada, Hemingway edo Faulkner eta holakoak dira ezagunagoak, ez? Baina, Scott Fitzgerald, handiena izan zen bere garaian. Pena, gazte hil zela, kritikaria handi bat estatu batuarra Edmund Wilsonek esaten zuen, bere azkeneko novela bukatu izan balu, 20. mendean izan da nobelarik handienetako bat izango zala. Baina hil egin zen, gazte xamarrek. Into the past. Mikele, nola iritsi zitzaizun liburu hau eskuetara eta ze iritzi duzu? Niri behin publikatuta zegoela iritzi zitzaidan, akordatzen az gainera gosari baten nik klasera, zu lanera joan baino lehen, ordu beteko hitzordua egin gendun, gosarira gonbidatu ninduela uste dut, eta oso polita izen zen dedikatoria eta guzti zabaldu, banan lehenengo irakurtaldia, ez dakit, egunean bertan edo 2-3 egunetan egin nuen, irentzi, eta gogoratzen naiz lehenengo irakurtaldi horretan sentitzen nuela nik bizitakoak edo Itziarrek paraleloan bizitakoak oso gertu sentitzen nituela, batzutan egon banengoelako bebai, baina beste batzuetan ere gure belaunaldiari tokatu zaizkigunak agertzen direlako, ez? Oin ordetzan jaso ditugun erabaki asko, desagertzen ari den bizitza horren ez dakit, utxune hori, eta orain gure bizitza eraikitzen ari garen une honetaz, ez? Eta alka guzti horri asaltzen dira, eta nik uste dut hori izan zela lehenengo hartu nuena edo jaso nuena eta zoragarria izan zen. Baina gero behin da berriro orain irakurri dut gehiagotan, eta uste dut gehien azpimarratuko nituzken testuak edo esaldiak direla ez hainbeste gure belaunaldiarekin lotuta daudenak, baizik eta orokorrean bizitzarekin eta bizitzea zer den ikastearekin, ez? Adibidez, Esperoa, poema daukator, Maitatzeak, ez dakit, daude hor poema batzuk, oraindik nirekin daramazkidanak. Gainera biok ari zarete momentu honetan, liburu honetan oinarritutako proiektu bat ateratzeko nahian, ezta? Bai, eta metxatu dugu telebista nola esatea, pixka presioa jartzeko ere, bai, ari gara denbora da ziginela lanean, baina oraindik pixka berde, edo, apurka-apurka ari gara zutitzen kontua, baina bai, nik paneukan gogoa, hori, ez, eszenaratzeko modu xume baten, baina egiteko zerbait liburuarekin, bai, eszena gainean edo, eta Mikele Otanien amua, eta lehengoan baietz, hori da pari bat, alakoak izate inguruan, eta horretan ari gara, pixkatu hori Mikelek aipatu du behar zinema munduan ari da orain, eta hor da, ikus-entzunezko aikin osatuko dugula uste dut, eta hor, bai. Ikuspegi ezberdinak eukiko dituzue, lenguaia ezberdina dalako? Bai, nipe poesiatik etorri banator, eta orduan badakit zer danez, testu bat idatzita hori irudikatzea horrekin, ez? Baina egia da oso bestelakoa dela erronka, eta nik uste dut hori dela lehenengo erronka eukiduguna, lehenengo zailtasuna izan dela apur bat, komunean jartzea, poesiak irudi asko dauzka, baina irudi horiek badaukate gaitasuna konkretutik abiatuta ere 1000 interpretazio desberdin jasotzeko irakurle bakoitzaren oroimenean, begietan, buruan, ez? Baina ikusentzunezkoekin guztiz kontrakoa da joera. Zuk ematen diozu irudi zehatz bat, eta orduan beste elementu batzuekin harremanetan jartzerakoan lortzen duzu horri beste konotazio batzuk ematea eta poesia egitea ere bai, ez? Beste modu batean. Orduan hasieratik jakin dugu ez genuela liburua idatzita dagoen hori itzuli nahi,
baizik eta liburuaren atzean dauden gogoetak, hausnarketak, ideiak edatzeko gogo batekin, asmo batekin ari garela lanean, ez? Eta ez dela erresa, baina egingo dugula. Zer gertatuko litzateke zure emazte eta alaba istripu batean galdu, eta urteak pasa ondoren, gutun batek dena aldatuko balu. Hori da gure protagonista Jon Iriarteren kasua, eta gutun jasotzen duenetik bere bidean hainbat pertsona kurtzatuko dira. Drogak, trama biraketak, hilketak, armak, misterioa, eta maitasuna, eta askoz ere gehiago. Iztiaren begiak, liburuan. Kaixo, gu Paulos Mendieta Leirelako gara, Txantxakari taldeko kideak. Eta Booktuberbun bideo lehiaketarako guk Piztiaren begiak liburua aukeratu dugu, Alberto Ladron Aranarena, izan ere, aurrean aipatutako trama interesgarriaz gain, gure ustez baditu hainbat alderdi positibo, eta hori buruz ez egitera gatoz. Bai, hasieran aura beltz bat transmititu dit, eta eleberri osoan zehar atmosfera ilun bat dago, eta jorratutako gaiak gogorrak izan arren, autoreak duen kontatzeko erarengatik oso erraza egiten da. Baina zudekin guztiz ados nago, bazuk apetutako aura ilun hori nago oso lotuta misterioarekin, izan ere liburua da oso misteriotxua, eta horrek beti bertzen zaitu gehiago erakurtzea, gehiago jakin nahi duzulako. Gainera, erritmoa oso azkarra denez eta oso atsegina denez, oso zaila da benetan aspertzea. Bai horixe, ez zait bat ere liburu zaila iruditu, historio liluragarria izateaz gain oso erraza da irakurtzeko. Bai, eta hildo beretik, liburua euskara batuan egotak ere bai, horretarako laguntzen du. Baina, egia daudela salbuespen batzuk, eta horrek ere dutena da, autoreari estilo berezi bat eman, eta nahiz eta euskalki horien beztasuna eduki, ala ere oso erraza da irakurtzea, eta edonork irakurri ezake lasai. Berdin pentsatzen dut, eta horretik esandako guztiarengatik, liburu ezin hobea dela pentsatzen dugu, eta guztioi irakurtzera animatzen zaituztegu. Itziar, esaiguzu nolakoa nahiko zenuken izatea liburu honen ibilbidea? Ez dakit hori nine zen esan behar duena. Benetan nago oso pozik, oso eskertuta sentitut oso harrera polita izan duela, oso gauza errake motorez zaizkit bueltan, eta horrekin nago, konformeago. Gustatuko litzaidake hori pixka bat joatea, bere etxea egiten ez dakit. Orain gogoa daukat, mikretabiak egiten ari garen honetan asmatzeko, ez? Kostata, baina lortu dut liburuarekin konforme geratzea, gaur daguna zabaltzen dudana eta, ondo, pixka itzultzen dudana hori, ez da beti gertatzen, eta nahi nuke pixka bat, orain zuzendekoan, beste, bizita luzatzean liburuari, edo pixka bat, zabaltzea beste ate bat, liburuan dagoen lanari eta dauden gogoetei edo, hori guztia konpartitzen jarraitzeko bide bat izatea, ez? Hilketa batzuek astinduko dute Gasteiz eleberri beltz honetan. Hiri zuriaren trilogia arrakastatsua zabaldu zuen istorioa da. Bigarren begirada zorrotz bat heziketari. Paradigma tradizionala eta modernoa baztertuta, entsegu hau hipermodernitatearekin da bereziki kritikoa. Eta animaliekiko maitasunak eta zaintzak gidatutako ipuina. Udan, aurtalde batek biziko duen abentura ahaztu ezina. Sinesten dut eraldaketan gaudela beti. Paisaia oro bezala, bere erritmoan dena ari dela bere lana egiten. Aldatzen dira kaleak, argiztapena, lurrazpiko sistemak, bertan bizi direnen joan-etorriak, beldurrak eta desirak. Aldatzen da etengabe arnasten dugun airea eta mintzogaren hizkuntza. Lagun batek esaten du geldi egoteak fango usaina dakarrela, lokatze pelarena. Eta artean maite badugu uste dut badela horrela egiteko gaitasuna duelako ere.
Uste dute etekinaren eta errendimenduaren gizarteak bizi gaituela bete-betean gaur, eta beraz zerrenda luze baten artetik irakurtzeko energia izango dugun gizarte bat aldarrikatuko nuke gaur.